Ongi etorri eta mila esker denei etortzeagatik, Manosfera zer da, matxismo antolatua, eta zer egin dezakegu hitzaldira. Baztango udaleko berdintasun zerbitzuak, Bortziretako berdintasun zerbitzuarekin elkarlanean, emakumearen nazioarteko egunean antolatu dugun hitzaldi zikloaren lehen hitzaldi honetara. Aurten isilarazi matxismoa lelopean. Bide batez gogorarazi nahi dizuet, datorren hortzegunean Asier Arizkorretarekin bigarren hitzaldi bat izango dugula, igantzin, Manosfera esploratzen maskulinitatearen tentazioak eta krisia izenburupean. Hiperkonektatuta dagoen mundu honetan, Manosfera terminoa, ideia matxistak eta misoginoak online sustatzen eta zabaltzen diren hainbat komunitate biltzen dituen termino gisa sortu da. Fenomeno horrek erronka esanguratsuak planteatzen ditu genero berdintasunerako, eta behar bezala ulertu behar da, modu eraginkorrean lantzeko. Jarduera honetan, Manosfera zer den aztertuko dugu. Matxismoa testuinguru virtual horretan nola antolatzen den eta garrantzitsuena, arazo horri aurre egiteko jendarte bidezkoagoa eta berdintasunezkoagoa eraikitzeko estrategiak eztabaidatuko ditugu. Funtsezkoa da ulertzea plataforma horiek nola laguntzen duten genero estereotipoak, diskriminazioa eta indarkeria indartzen dituzten ideiak eta jarrerak ugaritzen eta zabaltzen, filtrori gabe eta aparteko abiaduran. Arreta berezia jarriko diogu tokiko komunitateak, guk guztiok, desinformazio eta fake news dinamika horiei aurre egiteko dugun zeregin erabakigarrian. Herritarrek pertsona guztiendako ingurune seguruagoa eta bidezkoagoa nola sustatu dezakegun aztertuko dugu. Esti Linares, aktivista eta ikertzaile feminista eta profesionala ekarri dugu gurera helburu hauek betetzeko asmoarekin. Esperientzia handia du ikasgelan gazteekin lan egiten, eta bere ezagutzak eta esperientziak partekatuko ditu. Gainera, galderak eta hausnarketak egiteko aukera ere izanen duzue, zalantzak edo zein gauza komentatu nahi baldin baduzue, hitza hartu lasai, favorez, azken finean, afera hauetan denak ikasten gabiltza, ez? Jarduera hau guztiondako etorkizun inklusiboago eta bidezkoago baterako bertze urrats txiki bat izatea, espero dugu. Mila esker denoi. Esti, zure da hitza? Bueno, aldez aurretik emotea ezkerrak ez da, eiderriz eta gainera ikusi egin daudenean, ez dakit eta berak baitare komentatu egin dit, ez dakigu zenbat urte daramagu ikusi barik eta horrelako espazioak eta biharra martxoak sortzi izan da mugitzen zaitu barnetik. Gero beti ere horrelako espazio batera etortzen edo konbidatzen zaitu denean da, ostras niri. Eta egia da gaurko eguna eta askok ez da, lan egiten dugunak espazio hauetan edo berdintasun sailarekin oso nekatuta heltzen gara martxoak sortzera, eta pena bat. Benetan, gaurko sentsazioa eta bihar baita ere jakinda zenbat gauza egin ditu da. Pena bat sentsazio horretan jutea eta berdintasuna ez dakit ekintzaile edo ez ekintzaile naizen, ez dakit ja momentu honetan zer naizen, eta baina egia da daukada sentsazioa eta neke sentsazioa zuen sorbaldetan izatea, pena sartzen dut horrela egotea, hain egun garrantzitsu baten. Seguranik eta tamalez, eta beti esaten dugu horrela jabekuntzari buruz, emakumean, eta askotan azten ditugu gure hitzaldiak barkamenak eskatuz. Eta beti pentsaten dugu, ez garela igual berenak hau egiteko, nik baita ere dekot horrelako sindrome, esaten dira teknikoki sindrome de impostora. Badekot, eta segurenik hemen gendik askok dekogu horrelako sindrome bat, eta seguru nago beste norbaitek asko sobeto egingo luke, eta gainera askoz gehiago gaur. Etorri barniz izan naizena, badirudi Singapurretik. Eiderrekin ez da hitz egin da, egon da urduritasun mail bat, eta horrezagatik baita ere, egia da ez naizela inbeste berandoz, eta momentu baten pentsatu egin dugu ia 3 edo 4 ordu egongo egintzela errepidean, eta azkenean heldu egin naz, baina egia da neukala prestata
aurkezpen, ni normalean gero paso egiten dut pila bat PowerPointetaz, benetan, gero paso egiten dut. Baina ia da, pues badirudi daukazula hor, ez dakit, zerbait atzean eta ikusterako, eta bueno, baita ere, pues, 2 ordu hemen egotea, bueno, 2 ordu, mitziago, pixka bat gitziago hemen egoteko, beti lagungarria da, ezta, ordu. Baina, urduritasuna eta nekea egin duena da, nire ordenagailua non utzi egin dut, Etxean. oso ondo, hori da, etxean, nik otzean, ja ordu bat gidatzen eta bapatean, ez da ekizu zein, bai, esan dut, bueno, beste modu batean egin aldezakegu hau, bai. Garrantzitsuena da PowerPoint bat, ez, baina barkatu zen, eta badirudi dara barkamena, baina, bueno, espero dut gutxienez 2 ordu hauek, eta hori bai neukala pentsata, ez izatea zen, askotan ipintzen garenak hemen, bai, ikertzaia, eta orain pizka bat komplementatu egin dut, eiderrek komentatu egin duena zen, eta, bueno, batez ere ibilbidea ikusteko, nire ibilbidea ikusteko, eta askotan ipintzen garen hemen, bertatik joan nahi nindoan, ikertu egin aldezakegu, egona izan algara, nire kasuan adibidez, zeren erabekin, gazteekin, eta txikirrekin, eta gero irakaslekin, eta familiekin, baina ez dakigu dena. Eta uste dut espazioak askoz ere aberatzagoak dira, modu horizontalean egiten dugunean. Horrelako espazio baten, herri txikitzo batean egiten denean, uste dut abentaia oso garrantzitsu bat dela espazioak ireki alditzaketela, eta hor dela, bueno, ni berba baina bai eta zuek. Orduan ideia zen, zindabizuet ez dela, eta bazegoen ja PowerPointean hainbat galderak botata, ez da, galderen bitartez, joatea zuekin eztabaidatzen eta baita ere nire aldetik, bueno, ikertu edo ikusi izan nodana, pues pixka bat hor aplikatuz. Baina da, gehiago eztabaida bat sortzea danon artean, eta ez gara hainbeste, orduan uste dut izango garela kapasak hori egiteko. Eta baita ere, bueno, seguro ez nazela ni bakar neke sentitzen duena, orduan baita ere uste dut horrek harinago egitengo dau espazioa. Bai, ondo bade irutze zuen, badauzen hemen egotea geratzen den denbora edo zein momentutan hitz egiten, bada egiten dut, hitz egiten dut, azten hitz egiten, baina uste dut askoz ere aberatsagoa da dela zuei entzutea eta horrela tartekatzea. Ibilbidea, bai. Nik, bueno, hasi orain dela ja, aipatu gero eta badirudi oso gaztea naizela, ez naiz. Batzuk bai pentsatu egin dozu, baina urteak izan, daramat, iraman izan ditut, ez da, formakuntzak emoten, baina ni izatez gizarte langilea naz. Behin gizarte lan amaitu egin nuenean, emakumeen kontrako, indarkeriaren kontrako masterra egin nuen, eta, bueno, masterra eta baita ere gizarte lan egiten ari nintzen inean, bueno, unibertsitatetik presidentia sartu egin zidaten tesiaren jarraitzeko eta, bueno, eta ikuspegi akademikoan nire burua bultzatzeko. Orduan, ez dakit, egia da galdera neukala, nire esaten dena, ez da akademikoki galdera, ikerketa galdera neukala, baina baita ere, bueno, zegoen hor presio sozial bat, bai familiaren aldetik eta baita ere unibertsitate aldetik ikerketetik jarraitzeko. Orduan, tesia burutu izan nuen, 2018an, justo, horatzen duzu orain dela 2018, gaude 2024, post 6 urte, ez da? Ja, 6 urte! Orain dela 6 urte, horatzen duzu ezen gertatu egin zen ere martxoak 8an, inkreible izan da. Eta oso lotuta dago gaurko hitzaldiarekin. Ni justo momentu horretan nengoena egiten zen nire tesiaren aurkezpena prestatzen. Aurkezpena ez nuen ahaztu, baina aurkezpena prestatu egin nuen, zen eta ni martxoan 9an, 2018an, aurkeztu egin nuen. Behin, bueno, tesi egiten ari nintzen inean, baita ere egon nintzen eta hor uste dut eiderri ezagutu egin niola. Bueno, egon nintzen konsortzen konsultorian, tailerrak, batez ere hezkidetzako tailerrak, sexualitatearekin lotutako tailerrak, eta nire tesia ez dudan aipatu dago lotuta ziberindarkeri matxistekin.
siriantek ere matxistak, eta genero arrakalak. Bigarren eta hirugarren genero arrakala ikertu egin nituen, baina berezikin erabekin. Bai? Hau da, zen motatako desberdintasunak daude zen erabileran eta baita ere formakuntzan. Hau da, zergatik badaude, ezta? Gizon gehiago ikasten informatika edo informatikarekin, arloarekin lotutako ikasketak ikasten eta aldiz neskek badauz beste arlo batzuetan. Askoz ere lotuta dagoa, ezta, zaintzarekin. Orduan, hori izango litzateke bigarren genero arrakala eta hirugarrena da gehiago erabilerarekin. Hau da, adibidez neskek daudezela baitez ere, momentu horretan ezen existitzen TikTok. Claro, esto es del Pleistoceno orain. Ezen existitzen musikali. Ez dakite goratzen dozuen, existitu egin zela momentu batean musikali. Pues era el previo a TikTok. Bai, asko erabili izan zuten eta justo musikali bultzakada edo asko erabiltzen zuten nainean TikTok atera egin zen. Baina hori izan zen beste ikerketa baten. Orduan, nik momentu horretan batez ere egiten zutena zen youtuberrak ikustea. Hor, ez aipatzarren oso famatuak izaten zirenak, baina zeuden hiruzpalau oso super famatuak izan zirenak. Eta ikusten zan neskek eta mutilek egiten zituzten erabileak batez ere YouTube bideojokoetan oso desberdina zen. Adibidez, bideojokoetan ateratzen zitzaidan, estadistika bat zen, 10-8 mutil erabiltzen dute zutela egunero bideojokoak eta aldiz neskek ipini, ez dakit, zenbaki bat, 10 zenbat. Norbaitik erabiltzen dut, 2. Orduan, arrakala osan dira. Eta horrek eragina deko, gero eta zu hurbilago sentitzen aldin bazara, edo ondo sentitzen aldin bazara teknologiekin, binkuloa eta afektua asko ere positiboa izango da, eta hortatik eramaten dizuna da informatika ikaste. Hor zegoen korrelazio zen bat. Eta horrek eragiten duena zen, kodigoak, estereotipoak, eta da gaurko hitzaldian zerbait aterako egingo dena da, estereotipoak, kodigoak, normak, ematen baldin badira, offline munduan bezala, onlinean ematen baldin badira, zer gertatuko da? Indarkeriak. Azken finean horrelako tentzio, genero tentzioak ematen direnean, azken punta, eta horrezak deitu egin nion, deseari zen, iceberg digital matxiste. Zenta, punta, edo ikusten dena hori, edo hitz egiten denaren buruz, da azkenean indarkeria, baina zer dago horren azpian, horren atzen. Eta egiten nuen islapena da, azken finean ezin degula horrelako egitea bereizketa bat. Orain gauditz egiten online munduari buruz, eta orain offline munduari buruz. Begira zuek, askok zaudete telefonarekin, hiri entzuten ari didazuen bitartean, beste batzuk bazaudete, gaude interkonektatuta, ezin dugu justiz bereiztu, ez da gure gorputzak, ez da gure bizitzak mundu digitaletik. Eta gaurko hitzaldia dagoela lotuta, ez da, elkartuta manosferarekin, azken finean da lehen gertatzen zen isla, baina saretua, elkar saretua. Horrekin, ni jarraitzen neban nire tailertzuekin eta nire gauzekin, eta zibergindarkeriko tailertzuekin, eta hasiera batean, ni batez ere nire burua zegoen erabekin lan egiteko. Urteak pasata, eta baita ere batek heltzen dela. Konturatzen da ez dela bakarrik, ezin dugu bakarrik ipini fokuan erabetan. Oso garrantzitsua da helduei buruz hitz egitea, familiei buruz eta irakaslei buruz, konkretuki nik aritzen nintzen, esparruan. Orduan, bigarren ikerketa bat egin genuen, non, bai, sartzen genituen, eta lehenago egin genuen ikerketa. Hau da, 12, nire kasuan izan zen 16 urtekin, tesian, eta gero 12 urtekin. Eta baita ere, gertatzen ari zitzaidan, kanpoan, akademiaren kanpoan, ikusten ari nintzen, ostras, arazoak, lehenagoratzen ari dira, gaude hitz egiten, niri
Ja, gehiago deitzen zidate lehenengo DBH, bigarren DBH, hasieran, fokua zan dana, laugarren DBH, lehenengo batzilergoan, zen eta, klaro, esker gaude hitz egiten, orain dela urteak, baina pixka batzuen buruak arintzeko eta gogoratzeko momentuan, atera egin zen WhatsAppa. Eta WhatsAppa gogoratzen zen momentu bate, hasierako momentuan, ez zegoen aukerarik adibidez dobletzek urdina, edo dobletzek urdina ipintzeko edo ez ipintzeko, edo ikusteko nortzuken konektatzen ziren, danak geneukan, baina polizkanaka gauzak bilatzen ziren aldatzen WhatsAppean, eta bapatean bi tzek urdinak ipintzen zizkiboten, eta horrek, goratzen dozue, zenolako oihartzuna ekarri zuen, orain jakingo dugu, noiz irakurtzen digute, noiz ez, eta horrek ekarriko dago kontrola. Ni hasi nintzen momentu horretan, katea jerrak emoten. Ordan, dana zegoen oso kontratuta, ziberkontrola, eta gaztaen elkarra arteko erlazio efektiboetan. Bagoaz urteak pasata, eta klaro, ja nerabe oso gazteak direnak, hasten dira lehenetik jadanik, momentu horretan musikali, Snapchat, eta, momentu horretan Ask baita ere erabiltzen zuten, zirela oso plataforma anonimoak, non edonork idazten zuen, eta erasoak ematen ziren, eraso matxistak. Bereziki oso esanguratsua zen emakumeen kontrako, eta, kasu honetan neska oso gazten kontrako, korpuntzen kontrako indarkeriak ematen ziren, komentarioak oso larriak eta mingarriak, eta gero bazegoen, batez ere indarkeria asko oso lotuta haien sexualitatearekin. Eta hori gaude hitz egiten, orain dela bost urte, justo pre-pandemia. Zer gertatu egin zen? Post-pandemia zen, eta badirudi hau da como Jesucristo. Pre y pro, orain dana hitz egiten dugu pre eta post-pandemia. Zer gertatu egin zen post-pandemia eta gero, zer uste duzue? Zer notatako, zer nabaritu egin duzue honekin eta aipatzen ari naizen gaiekin? Zer galdaketak uste duzue, dituzue egon direla post-pandemian? Orain asko hitz egiten da hori buruz. Biniko dizuete, animatzen zegeten. Onerako edo txarrerako izan da, post-pandemia, esan gure dut indarkeri matxistei begira. Txarrerako. Nork esan dago txarrerako. Zertan, edo ipini, edo nona ebagitu egin dozue. Pantalla gehiago, ez da pantalla gehiago. Bale, hori, objetiboki hori ere horrela da, ez da? Gero eta pantalla, ez dakit gero eta pantalla gehiago, baizik eta pantaiak zentralitasun guztia hartu egin dute. Eta ipiniko dizkizuet eguneroko adibideak, bale? Nik pre eta post-pandemia klaseak emoten dituen. Post-pandemian, pre-pandemian ikusten zenun adibidez, ez dakit, igual mugikorra edo sakeleko telefonoa hor alboan, ordenagailua baita ere, baina tendentzia, ikasten bazeuden da, banago ikasten, eta hor daikot, baina banago zuri entzuten. Benetan, esaten dizuet, post-pandemian, zentralitasun guztia, ordenagailuan eta sakeleko telefonotan dauz. Atentzioa emantentzea berezik ikasteo agotan, asko kostatzen zaigu. Eta ez dakit hemen irakaslerik dau, nortzuk zaret irakasleak. Nabaritu egin duzue kausak edo ez dakit tendentziak? Nik ustut gure erantzun dut, okerra erantzut egin duela, azkenen edukin digitalien konsumoa haunditxu egin dela, guk egia zen, gure da derrigorrezko bigarren hezkuntzako bigarren. Helduenak 16 urte dituzte eta egia zen guk nahiko
zorrotzi biltzen gara mugikorrekin, ez da lako arazoa, klasa mugikorrena, baina aldiz kromuka bakate ikasle guziek eta badakigu zera bilera egiten duten ere klasean. Orduan orain nahi gara guk irakasle pixkat atzerako bidea egiten eta gero ez da gutxiago erabiltzen ditugu eta alduko momentuan segura asko eskatuko dugun horiek kentzea ere. Egin dozue, just esan dozuna da, bueno, salto egingo dut, baina orain justo murgilduta nago beste ikerketa batet, non ikusi egin dugu eta, claro, eta post-pandemia ikusi nuena, claro, nire normalean erabekin lan egiten nuen, eta txikirrenekin adibidez 5. edo 6. mailan lehen hezkuntzan zen batez ere bideojokoekin lantzeko. Adikzioak, zenmotatako edukiak ikusten zituzten, bla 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 bla, bale? Eta, batean hasten didate deika eskoletatik bereziki dauzkatelako pornografiarekin arazo pila, bestaldetik haien arteko indarkeriak edo ziberindarkeriak ematen direla, erabiltzen dituztela ordenagailuak edo komentatu egin dozu modun, ez da gaude hitz egiten pantailei buruz, esakeleko telefonoari buruz. Dauzkate haien bidean eta bizitzan dauzkate eske dira pantaila asko, alde batetik ja hasiko gara gure, ez da, egongeretan dagoen pantailaz. Orain ez da pantaila bat non guztiz pasiboa dena. Hor, egia da, ez dela, ez da, adibidez sare sozial modun, non askoz ere aktiboagoa zara, baina interakzioa ez da lehen bezalakoa. Lehen, zuri esartzen zinen, zen euskan hainbat programa eta jazta. Orain, dauzkazu 1000 alternatiba bakarrik telebista baten bitartez. Soilik telebista baten bitartez. Eta bertatik oso txikirrak jadanik sartzen dira, ez dira sartzen, ailegatzen zaie. Horrelako edukiak. Hori izan zen, batez ere post-pandemia eta gero, zergaiti zen eta pandemian, ez da, hor egon behar zirelako. Ez geukan, ez gizarteak ez genuen bestelako alternatibak eta baliabiderik iponi, batez ere komunikazioa baldintzatzeko edo bermatzeko, bai edo bai pantailetan egon behar. Eta horrek, eta ume txikitzuei gertatzen zaie, nola emango zaie ume txiki hori, ez dakit, urteetan edo urte baten pantaila hau eta gero esaten dio begira, kenduko dizu. Orain ez. Atzera pasuak eman nahi dugunok, eta ikusten ari gara, ostras, gaude murgilduta espazio oso zabal batean, nola ematen ditugu orain atzera pasuak, baldin eta haiek badakite zer dagoen, eta gero bestaldetik da, hasieratik edo oso txikirrenetik, ja gaude hitz egiten, 0 urtetatik. Badauzkatela ja, sarbidea horrelako pantailetera. Orduan, nola orekatu hori. Eta horrei helduta, gaude azkenengo, ez da, edo azkenengo etapa honetan, banago murgilduta beste ikerketa baten, non gauden batez ere edo bereziki ikusten aber zer gertatzen den ume oso txikitzuekin. Eta orain, ez dakit, gero eta helduagoa baina ez, gero eta txikerrago honetan banago murgiltzen, ez da, baina ez dakit, gaude hitz egiten 6-12 urteetara, zenbatatako arazoak eta arriskuak dituzten, eta horrekin, eta ere gustatuko litzaiguke familiekin eta irakaslekin hitz egiten. Hori da pixka bat ibilbidea eta egia da pasaden ikasturtera arte jarraitzen nituen, ez da, tailerrak eta bar emoten, eta ja ikusten nituen azkenengo 2 urteetara begira, ni batez ere, eskoletan eta familiekin eta irakaslekin zen eta nire pixka bat baimentzen nuena edo esaten nuena da, pintzen dugu askotan, foku guztia umetzetan eta narabekin, baina nor dauz haiekin egunero. Nork ematen die adibidez, piniko dizuet adibide konkretu bat, goratzen duzue Fortnite? Fortniteekin izan zen momentu bat, vamos a morir, hori izan, pixka bat diskurtsoa, adikzioa, zer gertatu egin da Fortniteekin? Pues pizkanaka joan dala, baita ere rebete bizatu egin behar ditugu gauzak, hori alde batetik. Eta horrekin lotuta nigo geratzen dut, klaro,
familiek esaten zidaten. Jo, eske gastatzen dote diru pilo bat. Fortnite detaien, nola dira, ahaztu egin dut, gorputzarena, eskinak, hori da. Gastatzen dute diru pila bat, eta edo baina, noren dirua? Nola gastatzen dute? Horretarako behar dute txartel bat, eta txartel horrek behar ditu kodigo batzuk, guztia egin behar da, orduan norbaitik ematen dugu, eta nork ematen dugu gurasoak. Orduan, ostras, fokua nola ipintzen dugu, eta baita ere horrekin lotuta, pizka bat zemotatako edukia ikusten ari direna gaur egun. Eta zemotatako akompainamenduak ematen dire, eta horrekin lotzen dugu pizka bat gaurko gaiarekin konkretukiz dela gehiago manosfera. Niko horatzen dute iderrek, gainera kanpoan nengoen eta komentatu egin zidan, nola ikusten zara manosferari buruz hitz egiteko. Egia da ni manosfera elkar ikusi behar izan dut, indarkeri matxistei buruz hitz egin nodan bakoitzean, eta baita ere da, zerbait gazteek, da eduki izan aldezaketen eduki bat, ezta? Orduan, bertatik hasiko gara, zen eta berrikusi egin ditudan, ezta, ikerketak eta pixka bat eguneratzen zer izan diren azkenengo tendentziak, fokua ipini egin da manosfera eta gazteek izaten duten sarrera edo sarbidea manosferari. Nola ikusten dozue dala erlazio hau. Ikusten dozue gazten, manosferak, danak badakigu zer den manosfera, ez da berriz errepikatzearen. Uste dozue manosferak eragina izaten ari dau gaztengan, gazten diskurtsoengan. Adibidez, ipina... askotan, nien ibiltzen sare soziologietan egizte, azkenean diskursoa hor dago, beraiek hortan daude, TikTok eta horako gauzetan, eta hor dago diskurso hori. Beren bura biktimatzat hartzea. Guri, ikusten dugu kaslan artean, igual parte bat jarri eta mutia naizelako patzen dirazu. Edo mania jazu mutia naizelako, edo hori neske dizu egiten, olako diskursoak, biktimismo hori ikut oso erratua dagoela. Haiek batzuk, akaten autopercepzioa da, ja, alderantzizko munduan. Eta azkenean, sisteman patriarkalaren edo matxismoaren ukazioa, eta hori da, nurtut 21. mendeko matxismoan, ukatzea, desberdintasuna da hori. La imagen corporal de las chavalas. Yo tengo una hija de 15 años y, el cómo se maquillan o se visten, están todo el rato, ¿no? Su imagen corporal y cómo se ven está completamente ligada a... Egia da, manosfe, orain itzingo dugu nola interpretatzen den, nola ematen den manosfea, bale? Zematatako bideak, komentatu egin dituz, entzun dut TikTok, entzun dut, joango gara pizkanaka, esaten noiz hasi, noiz zergaitik areagut egin da manosferaren diskurtsoa eta integratu egin da, bale? Zer gertatu, zein faktore eman dira hori gertatzeko. Baina indarkeri simbolikoa da zerbait, gure historian zehar eman dena, modu oso desberdinetan, segun zein etapatan eta zein arotan mugitzen garen, baina egia da azkenengo etapan honetan non oso mundu, esango dugu, superficial matean mugitzen gara. Ez bakarrik, eta hemen ikusi nahi dodana da zuek ikustea, ez soilik haiek, honetan jolasten dugu guztiok. Eta askotan ipintzen dugunean fokua eta egia da gazteek jaten ari dira horrelako diskurtsa, baina helduak. Ez dakit igual Elizondon, igual dekozue beste tendentzia super hiper mega feminista. Oie, ni nongokoa naizen baina askoz gehiago gutxien ez dekozue sartu bezain laster kartel bat non ipintzen dozuen eta hemen herri asko da. Gero da beste gauza bat ematen baldin badira edo ez.
Baina gutxienez, simbolikoki eta hor dago lota, simbolikoki gaude mundu batean oso simbolikoa dela. Eta indar handia dekor. Handiar, baina asko deko. Ipiniko dut, egia da tendentzia jeitzi egin dela, zen da pandemia, asko areagotu egin zen, adibidez, Tinderren erabilera. Tinder, Grindr, ipini nahi dituzuen plataformak. Oraindik ere asko erabiltzen da, baina ez hainbeste pandemia logikoa zenez, pandemia nola egiten genuen, edo hori post-pandemia lehenengo hilabietetan, non ia eskinen ez daukitzen, nola egiten demontre egin aldezakegu beste pertsona batzuk ezagutzeko, Tinder. Baina, Tinder begira nola funtzen. Badakizu edanak zer den Tinder, badazpada, eta askotan ematen dugu dana bai espetzatzen dut. Tinder da aplikazio bat, ligatzeko aplikazio bat, eta nola erabiltzen den da soilik. Egiten dozuna da ikustea soilik argazkiak, eta argazkien bitartez, zuk esaten dozu, baiet, da horrela, baiet zara ezetz. Tal cual, Osea, no hay más, eta bai, ez, bai, ez. Begira zein indarra dekon. Eta ez nago, honek, Tinderren kontrako inolako diskurtsorik esan naiz, eta gero badaude esperientziak oso positiboak izan direnak, baina egia da, eta hori baita ere elkarrotu da indarkeri matxistekin, nik egin ditudan ikerketetan eta baita ere egin ditudan tailerretan neskek, baina ez dago, zer ikusirik askoz ere, beldurra askoz ere gehiago sentitzen dute mutilako. Baina askoz ere. Alde batetik, haiek edo haien gorputzak diskriminatzeko. Bestaldetik, zerbait gertatzen badin bazaie. Ni nire lagunan artean egin ditugu segurtasun kodigoak. Non adibidez egiten genuna zen, norbait gelditzen baldin bazen mutil batekin egiten zuena zen, kotzearen, kotzez, hartzen baldin bazuen neskak, egiten zuena zen, kotzearen argazki atera eta ubikazioa aktibatu. Jakiteko baldin eta zerbait gertatzen baldin bazen, ostras, Eta ez da nire lagunen arte bakarri zen, eta hau niretzako egia da hartzen baldin badugu beste ikuspuntu kritiko batetatik da benetan berbegiratzeko, baina egin nuen pila bat neska hauekin haiek kontatzen zidaten haien segurtasuna nola, eta, zegoen PowerPoint horretan, zegoen azkenengo puntu horretan da, nola autozaintza, nola egin. Eta neska hauek egiten zutena autozaintza modun, ikusten zutena zen, segun eta zemotatako argazkiak igotzen zenun, eratzotzaile gehiago izan aldezakezua gutxiago. Adibidez, ipiniko dizut adibide konkretu bat. Zuk argazki horik gero eta sexualizatuagoak baldin bazeuden eta adibidez ipintzen bazenun argazki bat bikinarekin, erasotzaile gehiago edo gutxiago? Gehiago. Askoz gehiago. Orduan, zer egiten zuten? Eta ez da neska bakarra kontatu egin dira, baizik eta neska asko egiten zutena da, ni kontrolatzen dut pila bat, zemotatako argazkiak igotzen ditu da. Hori, danak. Ez bakarrik Tinderrerako. Dana kontrolatzen dugu, hau, txakurra dekogunok, dana epintzen dugu txakurra, leku guztietan, bada ez bada, orain oso garrantzitsuna da mendira jutea. Eta danak ipintzen dugu argazki bat mendian, eta beste bat, eta kirola egiten badugu, baita. Orduan, bakarrik argazkien bitartez, jakiten dugu, suposatzen baldin bada, kirolaria dela, gustatzen zaiola mendia, eta txakur bateko. Argazkien bitartez. Eta gero, haiek esaten zidana da, haien segurtasun kodigoak lotu egin zutela baita ere hashtag ekin. Osa, zuk ipina dezakezu etiketak. Pues, ez daki, romantika, no sé qué, no sé cuál. Haiek ipinitzen zutena zen, barregingo duzu. Feminista, vegana, eta zer ipintzen zuten, eta mendizale horrelako zerbait. Eta zen como, yo también utilizo el mismo truco, el de vegana y feminista, eta horrela, sartuko diren erasotzaileak ja, hasieratik erasotuko dizute. Hasieratik. Orduan, hori baita ere oso lotuta dago manosferarekin da diskurtso hori, non manosferak ez da bakarri diskurtso eta ideologikoki, politikoki baldintzatzen dituela ja norma batzuk. Orain joango garela pixka bat hitz egiten zen notatako diskurtsoak baldintzatzen ditu. Baizik eta baita ere indarkeri konkretuak eman direla. Esango dugu espazio horretatik.
Bereziki noren kontra? Emakume, feminista, eta ja, zertatzen baldin badu, elkargurutzatzen baldin baditugu bestelako erpin batzuk, adibidez, ja, antirrazista, eta gainera, ez dakit, bai, anistasun kognitibo bat baldin badekozu, bueno, akainon. Norarte, non ni egia da, niretzako zaintza publikoa eta gero eta gehiagora joaten da, eta horrezegaitik pasadan, ikusten dozu nola lotzen dudan, pasaden ikasturtean utzi egin nuen tailerrak emoteari zen, eta baita ere, bueno, zaintza pizka bat behar nuen, eta niretzako ja etortze eta bira ze gertatu egin zaidan gaur. Dan sintoma bat nekatuta nagoela, ezta? Eta orduan ja pasan urtein ikasturtean ja esan nuen, bueno, ja tailerrena utzi egin behar diot, ja eraman behar ditut bestelako ibilbideak, baina begira zer gertatu egin den emakume feminista hauekin non haiek erabaki egin zutena momentu baten eta ikusiko dugu, no? Azkenean zer gertatzen den manosferarekin eta nola zer egin dezakegu horren kontra, baina oso neketsua da feminista izatea. Segurenik, hemengo askok nekatzen zarete eta adibidez horrelako egunak etortzen direnean, da sentsazio bat de, venga ya, que sí. Sí, que sí, ya. Pues imagina mundu digitalean egin basaude. Egunero soportatzen eta zure motzilan eramaten diskurtsoak. Gainera, gertatu egin zen momentu batean, badirudi feminista izatea superindartsua iruditu behar zen. Non ezinezkoa zen zure gorputza eta zu era vulnerable batean agertzea. Eta horrek ekarri egin zuen eta badauz, adibidez, Euskal Herriko pertsona oso famatuak izan direnak eta utzi behar izan diote, momentutaz utzi behar dute. Zen eta indarra indarkeria hain handia da, non zure gorputza eta zure sentimenduak eta zure emozioak ezin dute gehiago. Alde batetik nekeagatik eta gero beste aldetik indarkeria oso bortitza badako. Eta aguantatzea eta, ostras, nik orain dela 5-6 urte sortea izan nuen mugimendu feministan eta mundu digitalean, ezta? Haien gorputzak ipintzen zuten emakumeekin egoteak mai inguru baten, eta geuden hitz egiten, izan behar gara ekintzaileak, feministak, bla, eta nola eragin, eta nola lortu, eta matatu egin ziren batean argiak, eta komentatu egin zuten zen, guztiz atzean gertatzen den guztia. Eta dira indarkeriak, ze gertatzen den, ze nekatuak daude zen, eta batzutan dakotela sentsazio ez da figura non jun. Izan nuen beste espazio bat, non kolaboratu egin zuten hainbat emakume, batez ere mundu digitalean daude desenak, eta sortu egin zen espazio hori horri buruz hitz egiteko. Claro, zer demontre egin da, eta ja, zuei esaten edo galdetzen dizu, zer egin dezakegunen kontra. Utzi egoteari, eta zer egin aldezakegu? Zer bururatzen zaizu edo nola? Zin borrokan bezala, saretu, indartu eta horrela egin. Kanpoan gertatzen den modu, hori ikusi behar dugu. Egia da, hemen dago zerbait kolektiboki eta individuala dela. Individuala da, ikusten dauzunean zure gorputza, zeu eta sentimenduak eta seguna honek batzuk hemen horrelako prozedura batetatik pasatu egin dozuela, esatea, onarte eta epe X-epera zainduko den bide eta ezartuko eta batzuk egiten zuten zen, nik indarkeria duna manosferatik indarkeria pasatzen nuen nainean, nik erantzuten nuen. Eta horrek zer egiten zuen. Haiek konturatu, eta, klaro, momentuan da, janga gara trebatzen, nahi dugu borroka egin, nahi dugu bertan egon, ez isiltzea, ezta? Klaro, baina benetan atzean daudezenak,
alde batetik oso astunak dira, eta gero beste aldetik, ostras, tentsioa mantentzen dute. Orduan, claro, llegatzen zen momentu batean, eta zaindu egin behar dugu, eta igual, X momentuan, eta hori ikusten dut ikuspegi individuala, zaindu eta retiratu, eta, bueno, hartu distantziarekin. Eta aldosun heinean, saretze eta bestelako zentak gertatzen dena da, haiek zeukaten sentsazioa da oso, honen kontra oso modu individuale borroka egiten zutela. Odan, saretzea mundu digitalean oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua bakarrik eta soilik sentitzeko. Eta gero, mundu individualean, zuk adin behar duzu, kanpotik eta beste leku batetatik hau hartzea, ezinbestekoa da, horrelako espazio badago, eta hau bai aipatuko dut, ezagutzen duzu Lucía Monbio? Maravillosa, emakume antirrazismoari buruz hitz egiten du, eta baita ere emakume gisa bezala. Nahi baduzue jarraitu, super komenigarria da. Eta berak, zerbait esan zuen niri berpiztu egin zitzaidan baita ere burmuinan, ni baita ere lan egiten dudan. Esparruan da batez ere gaitzaldiak eta bar. Eta berak esatezean, beti eskatzen didate zer sarkastika brillante. Eta batzutan ez nago horretarako, eta mundu digitalean baldin banago badirudi onerrotan egon behar naz, eta gainera hori badirudi espero dutela nire aldetik horrela izatea, eta batzutan ez deko purua horretarako. Eta orduan esan nuen, zerbait asko hitz egin dugun, eta espero dut martxoak 8 bihar ekarrita zaintza, ze garrantzitsua da inbaietz. Baina zaintza ipini behar dugu, elkargurutzatu egin behar dugu ikuspuntu guztietatik. Eta batzutan, igual da erretiratzea, hartzea arnasa, eta hor bertan egotea oso bortitza da. Eta, klaro, noski, beste kolektiboki hitz egin da ezinbestekoa da saretzea. Saretzea eta uste dut egon behar garela. Orain mundu digitalean esan dugu, ezin dugu bikoiztu mundu digitalea eta mundu offlinea eta bi mundu desberdin izango balida bezala, ezin dugu hori bikoiztu. Orduan, ateratzen ari garen modun, kaletara ere simbolikoki pintzen ditugu kortelak eta bar, modu berdinean, espaziora da mundu digitalera atera egin behar gara. Nola? Elkarlotuz, saretuz, zainduz, pizkanaka, ezin dugu dana, behar gara poliki, baita ere, nekeak hartuta, eta bertan egon, eta ikertu, eta hitz egin, eta honekin lotuta, beira, batzuk seguru entzun zenutela orain dela, hau dira urteak, diskursos neomachistas. Zer ziren? Diskurtso neomachista hauek. Bai beste bat hitz egiten. Zer ziren diskurtso neomachistak, edo nola... Inork ez da, Gizon berritu batzuek egiten zituzten diskursoak, gibelean bazituztenak betiko mekanismo matxista berdinak, baina makillatuta. Bai, eta baita ere makillatu egin zuten, zerbait lan oso ona egin zituzten feministak zen berdintasunaren nola da, bai, el velo de la igualdad, eta hortatik, eta berdintasun lortuta, bale? Momentu baten, orain, eta ipiniko dizuet epea, bale? Noiz hasi egin ziren honi buruz hitz egiten. Hode hitz egiten momentu horretan, diskurtso neomachistei buruz edo hitza izatez, 2008an, 2009an ipini egin zen, eta gero gehiago lotu egin zen, eta gehiago ikertu, eta egon ziren momentuak asko hitz egin zen hori buruz, eta baita ere hitzaldiak, eta honekin esan nahi dodana da, manosfera dela zerbait saretua eta digitala dena, eta bai, hitz egin behar duguna, baina ez dela berria. Matxismoak eta sistemak eta instituzio matxistak berbegiratu eta ikusiko dituzte, bai, espazio oso desberdinak hau bermatzeko. Eta konkretuki,
ikusi egin dute mundu digitala daukata espazio oso egonkor. Zergaitik uste dozue areagotu dela momentu hauetan manosfera edo zer gertatzen da, zergaitik uste dozue, pini faktoreak, uste dituzuen faktoreak. Esto es a lo loco, esto dozue, hau ez dago, bai, bakoitzak pentsa bezala, zer uste dozue bertau egin dala, Diskurso feministak hartu dela indarra. Reakzio. Claro, da, una akzio-reakzio esaten dena, ezta? Eta, claro, ikusten da denean, zerbait horrela, zertarako dago indarkeria. Ordena mantentzeko. Zerbait orden hori tentsionatu egiten denean, indarkeria bortitzago izango da. Hau ipintzen baldin badago, genero indarkeriazko kasu batean, oso argi ikusten dugu, ezta? Emakumeak errebelatu egiten denean indarkeria areagotzen da momentu horretan, eta zergaitik zen eta izatez, berak beldur daukalako emakumea juteagatik. Kasu honetan eramango dugu matxismoa kolektiboki hitz egin da. Beldurra zeukaten 2018an. Beldurra sentitu zuten, benetan ikustea, eta begiragileak. Es que burrak, hasta emozionatu egin naz. Ikustea ez da kaleak, es que ezinezkoa zen ateratzea kalera. Dana zegoen, batez ere emakumeetaz, ezta? Eta hori beldurgarria da. Bai, eta saretze hori asko lortu egin zen mundu digitalaren bitartez. Zen eta, bueno, egon ziren deialdiak, egon ziren espazio eta gune asko digitalak izan zirenak, hori baldintzatu egin zuten. Baita ere, momentu horretan, goratzen dozu izan zen mugimendu mitu. Eta horrek, joaten zen zuzenki, noren kontra. Gizon boteretxo edo, zaketu. Bai. Gizon boterearekin, izan. Bai, maskulinitatearekin. Batez ere maskulinitatearen hegemoniaren kontra, osea zen, dardo bat konkretuki horren kontra, eta hasi egin ziren, eta nik goratzen duen momentan, baina orain zertira, indarkerik gehiago lehen baino, gaude letxarrogo lehen baino, ez, gehiago hitz egiten da, orduan. Zerbait egin behar zen, zerbait burutu egin behar zen, eta orduan hor ikusten da, ez dekote justo hemen, baina ikusten da nola hasi egin ziren, batez ere, eta areagotu egin ziren, bereziki, web batzuk, eta non, web hori oso maskulinizatuak ziren. Burratzen zaizu webren bat oso famatua dena, por ejemplo, berdina, besteren bat, baina izatez, manosfera beste ale batetatik hasi zen. Ez bakarrik con el tema de las web eta horrelakoak. Zeintzuk uste dozue benetan hasi egin ziren? Badira youtuberrak, ez batzuk oso... Bai, oso urbil. Gallardo, eta hombre cualtero, da fiskat... Zer esan duzu lehena? Pues youtuberra da. Youtuberrak ez, baina zer esan duzu hetero? Hombre blanco hetero, dela. Bai, bale. Gallardo, bueno, badirela... Norbaiti buratzen zaio, dago elkar lotuta, pistak ematen dizkizuet. Gizonak, bai? Baina bereziki egiten zituzten diskurtsoa da, egiten zituzten edo youtuberrak edo bideoak edo gitak zertadako. Ligatzeko. Nork esan da? Ligatzeko. Sedukziorako youtuber horiek. Bertatik hasi egin zen, ez ziren. Azkenengo, ikerketek aipatzen dutena da, dana. Forokotzez orain dela asko hasi egin ziren, badaude web batzuk oso matxistak eta egon direnak, baina peliki bilaten ziren izten. Baina ze gertatu egin zen, noen momentu horretan, egon zen momentu konkretu bat, non seduziorako guru batzuk hasi egin ziren hitz egiten, eta nola hurbildu emakumei, eta zer esan, eta nola esan, eta bestela zen ginen emakumeak, eta euskagu bi
Bai, edo bestea? Eta lesbiana. Ah, bueno, entonces tres, perdón, tres, estrecha, nork esan dao. Claro, es que no hay punto medio, bueno, o una la otra, orduan, hor geuden, ¿vale? Orduan, bertatik hasi egin ziren, eta zer gertatu egin zen, eta hor bai, sartzen naiz ni, eta zer ikusten nuen nik adibidez manosferarekin eta giztetxoekin zer gertatzen zen. Igual no veían a los gurús de la seducción, ¿vale? Baina, bai ikusten zituzten youtuber batzuk, non, ni konkretuki ez ditute haien izenak aipatuko, ¿vale? Eta, zertarako haientzako, ja bastante famosos son. Orduan, ni goratzen dut bideo bat, bereziki, hau zen, pues ja, igual, joi, 10 urte. Haiek zeuden hitz, egiten zutena da, grabatzen ziren, eta egiten zutizten ziren bromak. Seguro batzuk ja dekozue batzuk buruan. Eta broma horietan egiten zutena zen adibidez, deitzen zuten adibidez a prostitutas. Eta prostitutei egiten ziretena zen, indarkeri sexualak, matxistak, eta normalizatzen zen. Hau men ertean, nik landu egin dut eskoletan, eta guztiz normalizatzen zen, diskurtsoa. Eta indarkeri hauek normalizatzen ziren pila bat. Naturaltasunez, eta gainera gero baitare hartu egin zen diskurtso de, eske ez hater. Hater indarkeria da. Ezin dugu normalizatu edo naturalizatu. Ezin dugu, eta oso ondo aipatu egin dezu, adibidez. Hau, gertatzen zen heinean, bazeuden beste batez ere youtuber emakume, eta oso bortitzak izan ziren, ez soilik emakume feminista, ja bakarrik lesbiana izateagatik. Hor, badakizue, ezagutzen duzue youtuberren bat oso famatua dena eta gainera bere orientazio sexuala kapitalizatu egin duena. Eta esango dudanean izena, ulertuko duzu zergatik esan dudan kapitalizatu egin duela. Emakumezkoa. ¿Dulceida? A ver, por favor, ¿ha capitalizado o no ha capitalizado? Por favor. Claro, badirudi que es la gurú del lesbianismo y el feminismo y es a ver. Amatxu maitea, vamos. ¿Vale? Baina, bueno, ez noa emakumeen kontra, ez berak ikusiko dau, non ipintzen den, zen posizionamendu ipintzen den, zer egiten dauen, bere diruarekin eta orientazio eta nahi duenarekin, bale? Baina, gertatzen zen berak esan zuenean emakume batekin zegoela, manosfera guztia, beraren kontra jun zen. Bera momentu horretan egin zuen zen aldarrikatzea gehiago, kapitalizatu egin zuen bere orientazio sexuala, dena kapitalizatzen dago, pues baita ere, Afrikara jutea, eta, bueno, dana kapitalizatzen dago. Baina, bera egon da momentu bat non utzi behar izan dago, baita ere. Atzean, eta hori adibidez txikirrekin asko lan egiten dut, da, protagonistaren atzean badaude sentimenduak eta badauz gorputzak. Eta ostras, horrek minak ditu, Eta manosfera momentu horretan beraren kontra joan zen bere dardo guztiekin. Eta horrela bertau egin ziren hainbat emakumeekin. Nola sorta hori zen manosfera, poliki-poliki saretu joan ziren, pizkanaka, adibidez hartu egin zuten indar handia web horiek, gero badaude los de la custodia compartida famosos, los de los hombres solos, esaten zaiena, bertatik hori estatu batuetatik etortzen direnak eta erresuma batutik, ja badaude organizazio oso egonkorrak direnak, eta hemen baita ere txertatu egin direnak, eta norbaitek aipatu egin dau lehen zerbait oso garrantzitsua izan dena, nada, ze motatako nondik saltzen dote hau. Zein eta gertatzen dena, eta nik ipiniko dizuete badakizu nondik noa. Uste duzue berdintasunezko diskurtsoa badaiko gula? Berdintasunezko diskurtsoa.
politikoki eta... Bai, begira. Mineko dizuet gaurko adibide bat, bale? Pizka bat barre egiteko. Goizean, ikusi egin dozuen moduan, nahiko urdurian az, no? Orduan, goizean joan behar izan naz, pizka bat aire hartzeko gimnasiora, eta, bueno, nire nagoa gimnasio oso txiki batera. Eta orduan nire aita, nire ama, danak, bueno. Eta joan naz, eta nire entrenatzaileak zegoen nire barre egite, baina modu honean, bihar matzoa sortzi, kaiate nago superkantzata, Eta bazegoen beste entrenatzaile bat, zela nire aitaren entrenatzailea. Oie, kaiau, ez du ez esan. Eta ni, nengoen bestearekin, bueno, hainbat gauzei buruz hitz egiten, eta, klaro, berat, geudenak. Eta aita janda gero. Eta esan dit, oie, esti, zer pentsaten dozu honi buruz? Pues nahiko isile gara, ez dut ez debez... Badakizu zer pentsatzen duen? Badakizu zer esan dagoen? Feminazi. Eta nik benetan esaten dizuet, ez duela ez zebez esan. Zergaitik. Ez delako ondo ikusten. Segurenik nire aitarekin ikusi egin duelako, ez dakit zergaitik edo hitz egin dagoelako, ez dakit. Hori ez da, gizon arteen, hor geuden, egia da, geuden, geuden zein neska momentu, bai, egia da, segurenik izango da horrezaitik, baina baitari igual aita eman deiolako txantze berak esateko, seguro, hor egongo da, seguro. Orduan, claro, pentsatu egin dudana, ostras, ez ara atrebitu esateko zu benetan pentsaten dotzuna. Zergaitik zen, eta egia da, politikoki eta mail batean, eta aspektu, esango dugu, superficial batean, oso superficial batean berdintasunezko diskurtsoa hor dago. Baina gero, pentsamendua eta bernean gure barneak eta zer deko gorbanen ikusi behar ditu. Eta hori da, gero, demostratzen dena adibidez jarreretan, gure eguneroko jarreretan, gero, adibidez jarraitzea edo ez, edo adibidez tabernan entzuten diren diskurtso desberdin. Eta gure barrunbetan eta gure barneko kodigoetan, eta badakit asko kostatzen dela gauzak aldatzea. Bakoitzak jakingo dozue, zuen barneko prozeduran zenbat kostatzen diren gauzak aldatzea. Baina berdintasunezko, bai, diskurtso bat bai dagoela garatu. Eta horrek zer suposatzen da? Berdintasunezko diskurtso bat garatuta bat egoela eta... Korrektasuna, da, teoria bat aski ongi dakela jendeak, jakin bai, baina gero ez du bermatzen iriz barnean dagoenik hori. Bale, hori guztiz da, teoria bat, badakigula, eta are gaino limiteak dakigu, noraino heldu algare. Eta hori, batez lehen epatu egin dozuna, maskulinitatea sostengatzen duten pertsona horiek, eta batez ere maskulinitate hegemonikotik hurbil dago esenak, eta maskulinitate hegemonikoa, perdonadme chicos, pero muy pocos. Baina maskulinitate hegemoniko hurbilditik dago esenak, badikete orain non dagoen, badikit noraino heltzen den. Baina zer gertatzen da espazio digitalean? Zer gertatzen da? Anonimotasuna, zer gehiago? Impunitatea. Impunitatea dago eta asparru eta hutsunen legal. Bueno, handia ez da, eske da itzelezkoa. Zen eta adibidez indarkeri zuzenak emon direnean, eta da batez nik ikertu egin ditudanak, hau da indarkeri zuzenak. Indarkeri, adibidez, indarkeri sexualak, indarkeri sexistak emon direnean, eta badakigunean nori izan den pertsona hori, benetan gero legalki gertatu egin dena da. Ez zebez, benetan, ez da zebez gertatzen dena da, daukazula ordaintzeko ez daki zenbat. Baina ez da gehiago, eta ez nago penalitatearen aldetik hitz egiten, Baina dago batez ere bermintestazio, prozedura horretan, pertsonari konta egin behar izan duen guztia, eta gero pasa egin duen, eta prozedura beratik, ez dio ez da ematen psikologo batera juteko. Orduan, da bakarrik hori da, batez ere dignitatea zaintzea. Eta dignitate horretan, daukagu oso esparruz legalki hitz eginda, hutsune, oso handia. Orduan, imaginau, non gainera, adibidez espazioetan, anonimotasuna guztia. Orduan, ipina dezakezu nahi dozuna, eta hor bai zure tripetan egiten dozuna eta pentsatzen dutzuna, ipina dezakezu.
Hori da alde batetik, eta gero badago beste aldetik zerbait martxoa 8arekin lehen aipatu egin dozuena, da beldurra. Orduan, maskulinitatea ikusten da, modu batena baten, gero, zerbait egin behar da, ordena mantendu behar dugu, eta bertatik zaretzen dira, ezta? Eta bereziki nola lotzen ari dira, haien diskurtsoak gero eta gehiagora eta, zuk aipatu egin duzu hitza, biktimario. Biktimarioaren imaginarioa zabaltzen dute. Adibidez, nola? Epini diskurtsoak edo esaldiak, esan duzu biktima, zein esaldi gehiago erabili izan dute. Eta lotzen die pila bat haien minarekin eta haien beldurrarekin, lotzen dute. Osa da? Ez gara bortxatzaileak. Claro, ahora todos somos violadores. Kontratu bat sinatu beharko da. Claro, que zer gehiago, bota, esa. Gizonen egun bat, ez, martxatzen. Bai, gizonaren eguna, esa oso polita da, gizonaren eguna, asko gustatzen zait hori. Zer gehiago esaten di. Emakume batek erekitzen duela agua eta kartzelean sartuko dituela. Bai. Eta beste bat hau oso tipikoa baitara, semeak eta alabak dituzenak. Hombre, siempre se los lleva ella. Siempre, Oye. Badirudi, joder, beti esaten. Eta kentzen digute etxea. Bai, egia da, etxea baita ere, baina bai, batzutan egia da batzuk ipintzen dute gehiago fokua, etxean, Gehiena. Egia da. Etzaien berti. Bai. Bueno, batzuk barkatu interpelatzeagatik hainbeste, baina... Diskriminazio positiboko politika hori, bomberuanan, ezagizen batean. Bai, hori azperabili izan da, bai. Bueno, eta orain Rubialesekin eta Jenniferrekin gertatu egin zena, batzuk ipini egin dira toperaino. Baina, barre egin aldezakegu, baina badago zerbait, sustraizkoa dena, eta da diskurtso hauek baita ere hor, ez dira bakarrik gizon bakarra, badaude alderdi ideologiko batzuk oso interesatuta daudezenak hau ateratzeko eta bermatzeko. Batez ere, alderdi ultraeskuinak. Oso interesatuta dauz, eta ikusi egin da nola egoraka da elkarlotuta egon da hainbat alderdien gorakadarekin. Eta gainera hien diskurtsoan eta praktikoki eta ideologiko irabili izan dute horrelako espazio eta gunetan eman dena. Baina, benetan, gerau, niretzako idei garrantzitsu bat da, nondik lotzen duten eta nondik bideratzen duten diskurtsoa. Eta da, zerbait oso afektiboa dena eta oso emozionala dena da, beldurra. Beldurraren alde. Lotzen dugu, guztio bezala, begira konfinamenduan. Konfinamenduan inork ez zigun esan, edo ez zeuden paretak ez da zutaberik gure etzea, baina geratu egin ginen etzen. Oso, beldurra asko eragiten dago. Eta kasu honetan, oso ondo menderatzen ari dira, hainbat diskurtso, poliki-poliki, zertatzen dira, migrantein kontra baitere gertatzen den modun. Hau, elkar gurutzate dugu mila erpin. Baina kasu honetan, ikusi egin zutenean gorakada eta inestable modun batean, ez da, desoreka bat eroki egin alzela, izan da gorakada. Eta gorakada hau, bereziki hasi egin zen, ez da, guru hauekin, eta gero poliki-poliki, saretu joan dira. Eta tantak, esaten zuten, ez da, ikerketa batean, erabiltzen zituzten, ez da, erabiltzen diren, baina politikoki baita erabiltzen da estrategia gara, tantak botatzen. Eta tantak, badirudi, hasierako momentu batean ez arela bustitzen. Baina tantak erortzen baldin badera bustitzen zara. Eta gure umeak eta konkretuki batez ere nori kudeatzen zaie gizonei eta gizon gazteei. Eta ipiniko dizuet adibideak, nik ikusi bestela badeko oso batez ere bertan ja duten zarenak eta lan egiten duzuenak, mesedez niri esan eta ipini beste adibide batzuk, Baina nik ikusi egin ditut bereziki adibidez ume batzuk erasotuak izan direnak, nola haien frustrazioa bideratu egin dute
esan ez de, oie, yo también sufro acoso, edo nik baita ere jasotzen dut, eta nik baita ere, eta zergaitik zuki hitz egiten diazu, baina, osea, zergaitik jasotzen dozu erasoa. Planteatu hori, eta nortzuk erasotzen dizute. Baina, lotu egin duten ez haien beldurraren diskurtsoarekin, ostras, haiek benetan oso bortitzak dira, nik klaseak eman ditudanean adibidez berdintasunarekin eta ziberindarkerekin, kostatzen da pila bat. Eta gero, bereziki gero ja daude maskulinitate hegemoniko horiek, liderrak. Eta liderrak eta gainera bai, futbola eta gora gaina claro, nik gainera bai, beira nondik natorri, eta nita gabarra, eta imaginago egunero jasoi gardu danak, bai, santa pereza, baina benetan, gero geratzen zarena. Como la típica malhumorada nordan, ni. Baina ikusten dugu orain dana balio dagoela. Dana balio da. Eta, claro, martxoa 8 izartzen, oso hurbil dagoenez, hurbil, oraindik ere geratzen da hilabete bat. Baina, ostras, nola tartekatzen da diskurtsoa, baita ere zinkintzeko martxoa 8arena. Bai, ikaragarria da. Zer demontre zer ikusi dola gabarra, bai, ez dutelako badakizu nordanak zer dela gabarra zenetan egitzen. Pues, oso askar da. Itxasontzi, super, enik ez da. Super, hiper mega antiguo eta ateratzen dela, suposatzen da, atletikek erabazten duenean zerbait. Zer gertatu egin zen, orain dela 6 urte emakumezkoak, atletikoskoak. Irabazin egin zutela, eta irabazin dute 2 alditan. Eta ez dute 2 aldi horietan ez dute gabarratera. Eta erabaki egin dute berri, porque pusieron, y esto es lo que a mí, ipini egin zuten, momentu horietan argudioa esanez, eske gabarra ja zegoela oso txarto, igual zerbait gertatzen zela, blu, eta zen batez ere emakumeen zaintzagatik. Zer erabaki egin dute, benetan, eta ez da broma, ez da broma. Atera egin da, en el correo atzo etera egin da, gabarra, atletik erabizten baldin badau, 11 aterako dela. Claro, eta nola zu, ni askotan telebistan parte hartzen dut. Eta claro, diak, futbola sartzen denean ni beti egiten duten galdetu mesedez zertarako galdetzen didazu, zertarko bestela. Baina eske dira kontraesan guztiak, da, niretzako da orain isla bat, oso hurbiletik bezitzen ari naizelako, eta benetan, ez dakit norbaitek hemen Bilbon edo Bilbo hurbiletik bizi egin dozuen, baina benetan da, hemen gertatzen eta ez esan ezer, eta bestela bari duzu hori da, zarela da tipika. Baina, elkar lotu egin dute martxoa 8 orain etortzen dela, gabarraren historiarekin, eta baina hori bai, San Mamés, bihar egongo da Mores. Bai, Mores egongo da, seguro dana Mores, eta hori da gure kontraesan handia. Zein ordu dekogu, barkau? Ez dako derez? 7:30. Vale. Ez ziren markatu beldurraz, eta ez dugu leheno da... Bai, esan. Ustezko salaketa faltsuena. Bai, ezakitze, hori ere, horra ipatu nizu, Rubial gizon eta baina hor txertatzen da, eta ez dira bakarri gizonezkoen artean, zenik gaitu izan ditut, seme koskorren ama batzuk gaitu ditut ere, beren semengatik beldurra edo zontetzen dutela, ez da, erreixa egun gizonezko izatea, zekara, beren semek ere, igual jaso dizakete alako salaketa bat, hori ez dira bakarri, beldurra izate bakarrik gizonen artean edatzen, zenbait emakumeen ere bai. Bi gauza oso garrantzitsu izan dituzunak. Alde batetik ustezko salaketak esaten dituztenean eta komentatzen dituztenean. Hori
diskurtso neomatxistei buruz hitz egin donen, hori zen adibide konkretu bat, momentu horretan, eta beti, nik goratzen dut, seguroke baita ere goratzen dut, baten ginenean formakuntza batera, lehenengo gauza esan behar, eta ja, ni llebatu egin nintzen momentu baten, non, ez dut, esango, bakarrik dira 0,0, eske, eta justifikatzea, non, zuk ez dozuna, esaten badidazu hori, da, niri ipintzen ari didazulako dura da. Eta da, daukazula jako, zure buruan, konstrukzio konkretu bat. Berdin da zer esango dizut, zer esan nahi duzut. 0,0, baina ez dut justifikatu. Euneko bia baldin bada eta, zer, emakumeak izateagatik ja, bueno, badago bide hori. Eta zer, baina horrek kentzen dau genero indarkeria, baina eta, benetan, ez naiz horretan sartuko, ez da, momentu hori, eta hori elkar lotzen da, baita ere ez da, feministekin eta mundu digitalean, badirudi, unerotan, justifikatu egin behar dituzula, zergetik esaten duzu, nondik ateratzen dituzun gauzak, benetan, badaudela 1000 youtuber, 1000, bai, espertak ez da espertok hitz egiten dutela, pues ez dakit, del huevo de la gallina, bueno, eta orain buratu egin zait ez gauza bat, erabili egin zutena, abortuaren gallina, horatzen duzu bideo hori, baita ere erabili izan zutela manosferatik gure kontrako juteko, batez ere abortu legearen kontra. Eta badago, zuk aipatu egin duzuna, adibidez, San Fermineko, eta hau bai, hurbilago deko zuen kasu bat da, San Fermineko kasu. San Fermineko kasu eta gero, bereziki espazio hauetan, bueno, itxedez, bertatik pasatu egin zan neskaren bideoa, bertatik pasatu egin zan neskaren datuak, eta zer gertatu egin da horrekin. Deus ere? Hori da batez ere hutsune legal hori eta benetan, zenbat alditan, seguro eta gainera zuek bila gozaudetela, segurenik hau zuen barrumetan gaiago lotzen dizuten edo kasu batana, zenbatetan mentzatu egin dut neska hori individualki lehen egiten dugu eta kolektiboki egia da eta hor elkar lotu egin zen, eta hor bai maskulinitateak berriz beldur handia sentitu egin zuen, eta atera egin ginen 1000 emakume oso txarto sentitzen ginen, egonda eraldaketa bat politikoki eta legalki, eta hainbeste aldaketa dagoenean da, zer egiten dago eta nola bideratzen dugu, ezta? Baina gero, pentsatu egin dut, nola demontre pasa egin du neska honek. Zen eta benetan, ostras, alde batetik da, zein ondo egin dauen, zen eta berak zaindu egin da bere itxura soziala, eta ez da sartu ezebezan, eta askotan pentsatu, eta kontran izango balitz. Hau da, gizon bat hau jaso izan bako balu, bai, aspektu soziala hori nola kudeatuko luke. Ulertzen dira zuen handik noan? Ordu Rubialesen kasua, ez? Adibidez. Berai ere bai atakatu zioten leku batetik eta bera defendatu zen con todo eta hor egon bueno, eta hor, areagotu egin zen diskurtsoa eta gainera, ostras, niri eskatu egin zidaten, ez da, artikulo bat honi buruz eta gainera, nik berriz kanpoan nengoen. Ez dut, ez da telebistarik ikusi, ez daki zeri buruz hitz egiten didazun. Zerbait, heldu egin zaitzen eta oso kanpoan nengoelako. Eta, zerbait heldu egin zait, aita komentatu egin didalako eta bidale egin didalako, baina beretan, claro, ja, etorri egin dintzanean, ikusi ginoenean, eta ikusi berri ikusi, eta, ja, esan nien, aurkitu egin duzuen norbait honi buruz hitz egiteko, ez, eta esan, nik honi buruz hitz egingo dut, baina ezin da titularra izan el caso Rubiales. Porque no es el caso Rubiales, es el caso de Jennifer. Ostras, es que benetan. Nor jaso egin zuen erasoa, Jenniferrek izan zen, ez Rubiales. Rubiales erasotu egin zuen, Rubialesek erasotu egin zuen, ez? Jennifer. Ostras, eta asto egin genuen, eta begira, ostras, eta gero,
sentimendu, espainola dekotenak, zenbat agazten duten momentu hauetan, baina nortzuk irabazi egin zuten. Guztiz ahaztut zegoen momentu horretan. Eta berriz ez da ekartzen eta komentatu egin duzuna salaketa, zein azkar, aragotzen den diskurtso hori, horrelako kasu konkretu bat dagoenean, gure kontra eta kasuaren kontra juteko. Kasu batean izan zen San Fermineko neskaren kontra, non pasatu egin zen lehen gero datuak eta bideo batzuk non, bera festetan zegoen. Eta hori web batzuetatik pasatu egin zen. Bai, niri harrigarriena egiten zaidana da gaiak duen dimensioa, ez? Osea, ni adibidez mundu edo era analogikokoa naiz, ez? Eta orain era bat ezberdinen gaude, ez? Era digitalean gaude. Orduan aipatzen dituzun gauza guzti horiek, niri mundu honetan sartzen ari naizelako eta badakizkit eta sonatzen zaizkit, ez? Baina ni erabat galduta sentitzen naiz, ez ditut halako ezagutzen, ez? Orduan, dimensioa da handia, ez? Eta hori, arazoa hain potoloa da. Alde batetik, niretzako zaila da, gazteengan hurbiltzea, gaia pixka bat ukitu eta hori ez, eta esplikatzen hasteko edo jorratzen hasteko nola egin, ez? Nola egiten aldugu, bai, saretzen algara gure artean eta hitz egiten aldugu, baina gaztei nola laguntzen diezu edo nola llegatzen zara gazteengana, ez? Hori alde batetik. Eta gero, harrigarria egiten zaidana da, berriz ere sistemarekin topatzen garela, ez? Eta nola inorrek ez duen mugarik jartzen, ez? Limiteak, ez? Osea, hau ezin da onartu, bertze gauza batzuekin, bertze garai batzutan egiten zen hori, ez? Eta mugak jartzen ziren eta limiteak jartzen ziren. Gaur egun, nola da posible, ez? Berriz ere? Bai. Galderak direnez, lehenengo, justo azkenengo galdera, hasiko naiz bertatik. Nola mugatu, hor uste dut denak egin dugun lo desaretzea, kolektiboki egitea eta jarraitzea oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da. Eta helduko da epea. Ikusten duzue asko kostatzen dela, begira zenbat urte pasau izan behar dira indarkeri sexualaren lege bat izateko eta oraindik ere birmoldatu eta berrikusi egin behar den lege bat da. Baina zenbat urte. Abortuaren legea. Eta nola, oraindik ere dudatan eta zalantzetan ipintzen dute eta bortitz joango dire. Hala eta guztiz ere, askotan ipintzen dugunean, begira zein dimentsioak hartzen dituzten, ipiniko dizuet kasu bat. Alkazer kasua. Horre zegoen sareak. Eta begira, nik adibide, justo jaio egin nintzen, urte horretan, bale? Aldatu zuen paradigma. Totalmente. Nik adibidez, nire garaikoak ustez, adibidez, atzamarra erabiltzea bidaiatzeko, ez dugu, planteatzen dugu oso aventureroa nahi baldin bazare, edo oso espazio kontrolatuta baldin bada. Oso esan den dut, baina ez dugu erabiltzen. Baina, segurenik hemengo batzuk erabili izan duzue, eta modu oso normalean. Eta begira, eta ez zeuden zareak. Horrezegetik esan den dizuet. Hau, da zerbait betidanik erabili izan dena, baina zer gertatu egin zen Alkazer kasua, eta da askotan gertatzen dena kasu hauekaz. Ez dugu ipintzen dimentsio kultural, soziologiko eta politikoa da, dimentsio matxista. Ez dugu ipintzen hori, ipintzen dugu kasu bat gertatuko zaizu. Zuri kontuz izan, eta hau, begira lortuko dut, zebegindarkeri sexualekin. Askotan gertatzen denean, zebegindarkeri sexuala da, neska batek, imaginau, bidaltzen diola, mutil bati argazki bat dizuk eta bera piluzik. Eta honek erabakitzen da, zabaltzea leku guztietatik. Edo, pineko dugu pixka bat hau nago, bere lagun binari bidaltzen dio. Edo bere bi lagunei. Eta hauek, beste bi, oie, que tampoco hace daño, Eta bat batean, azten dira, hau, adibide hau, ipin egin dut
hainbat ikerketan, formakuntzetan, zer uste dozue, hau, diskurtso asko aldatzen ari da, Baina zierako momentu gotean non ipintzen du genuen foku guztia. Zertarako dira Zertarak. Eta neskek, orainoa, esan dozuna zen eta zen beste gai bat nahi nebala hartzea, da emakumeek emezkoek egiten duguna eta hori baita da indarkeri simbolikoa bihurtzen garenean baita ere agente violentoak eta indarkerizkoak. Eta egin aldezakegu baita ere guk, Guk sistemaren parte gara, guk baita ere jaio eta ezi egin gara sistema baten, eta askotan izaten dena eta norbait oso teorikoa dena dela Bourdieu deitzen dena, esaten duena da, zu izan alzara jasotzen duenak indarkeria, baina azkenean bihurtzen zara indarkerizko agente bat. Eta izan ala, bai noski. Ni adibidez hasi nintzenean, cuando el Pleistoceno, ni oso, asko aserratzen nintzen adibidez politikoik, emakumezko politikoekin, en plan, eske, claro, eske begira, eske hauek, eske gainera ultraeskuindarrak nola posiblea den, gainera emakumezkoa izan da, Ostras, azkenean, ez ulertu, baina ezin izan naiz, kritikoagoa izan emakume batekin, gizon batekin baino. Gizon batek baita ere izan aldezake bere, berrikurantzarako prozedura, barne egiturak berbegiratzea, bestelako prozedurak eramatea, baita ere izan egin aldote. Egon badira. Kostatzen zaien pizta eta kostatzen da zen, eta hezkuntza oso handia delako. Ezik eta, begira zenbat kontraesan bizitzen dugu segurenik hemen denak, nik ipineko den, nik ezin pintzeko inor gehiago, baina nitan, kontraesanak bizitzen ditut egunero. Eta badakit hau egin behar dela, baina nire barrunbeak beste gauza batzuk markotzen dituzte. Orduan, batzutan, eta egia da, diskurtso ideologiko hori, eta beldurra, baita ere islatzen dugu emakumeen. Eta baina ipiniko dizut beste adibide bat, eta elkar lotuta dago lehen ipinitako kasuarekin, bale? Adibidez, esaten diegunean, ama bezala, gure alabei kontuz izan. Eta ipiniko dut horrelako kasuak ipini egiten nienean, eta errealitatea da, egin genituen, bederatzi eztabaida talde, eta partu izan zuten 90 familiakide. Zenbat, 90 horietatik, zenbat ziren aita. Nork esan da bat? Bai! Bat, benetan, zin da bat.